Mejorando Vitoria-Gasteiz hobetuz, proiektuak eta bozketak. Berrikuspen fasea amaitu ondoren, herritarrek aurkeztutako 203 proiektutatik 67 bideragarritzat balioetsi dira. Eta beraz, bozkatu egingo dira. Proiektuak eremu hauen arabera antolatu dira. Eremua Gasteiz Green. Eremua aisialdirako eta topaketarako guneak. Eremua Gasteiz hiri seguruagoa. Eremua heziketa eta sentsibilizazioa. Eremua Gasteiz etengabe ari da eraberritzen. Irailaren 21-tik 24-ra, Europar Biltzar Jauregiko Green Aretoan lehen eskutik ezagutu ahal izango ditugu proiektu horiek. Bai aipatutako data horietan ikusi ahal izango den erakusketan, eta bai nahi duten proposamengileek egingo dituzten proposamen aurkezpenetan ere. Dagoeneko zure eskura duzu informazio guztia, bai webgune honetan eta bai gizarte etxeetan ere. Zer proiektu bozkatuko diren eta horiek zein eremutan antolatu diren ezagutu dezazun. Bozketa egiteko bi modu daude. Udalaren webgunearen bitartez, TMC HUtaren bidez, edo ziurtagiri digitaldun txartelaren bidez. Eta presentzialki, herritarren arretarako bulegoetan, nan bidez nortasuna egiaztatuz egingo dira bozketak. Bozkatzeko unean, 16 urte beteak eduki behar dituzu. Eta Gasteizen 2016ko irailaren bata baino lehen erroldatuta egon. Bozkatzeko edozein prozeduratan, online izan naiz presentzialki izan, zure nortasuna egiaztatu beharko duzu. Aplikazioak zure erroldatze data eta zure adina egiaztatuko ditu. Hiru proiekturen alde bozkatu beharko duzu. Ezinezkoa da gutxiago edo gehiago bozkatzea, eta horietako bakoitzak eremu desberdin batekoa izan behar du, proposatzen dizkizugun guztien artetik. Aplikazioak ez du bozketa ontzat emango baldin eta proiektu bat edo bi bakarrik aukeratzen badituzu, edo eremu berekoak aukeratzen badituzu. Online bidez egitea erabaki baduzu, aplikazioak gidatuko zaitu eta adieraziko dizu zein proiektu aukeratu duzun dagoeneko, eta akatsaren berri emango dizu, baldin eta aurreko puntuko baldintzak bete ez badituzu. Hiru proiektu aukeratu ondoren, horiek zein diren gogoraraziko dizu, eta galdetuko dizu, ea bozketa aldatu nahi duzun, edo ados bazaude, bozkatzeari ekin nahi diozun. Kontuan izan, bozketa berritxe ondoren ezingo dela aldatu. Bide presentziala aukeratzen baduzu, eskuorriaren erdialdean edo herritarren arretarako bulegoan eska dezakezun horri batean topatuko duzun zerrenda batean, zein proiekturen alde bozkatu nahi duzun idatzi behar duzu, ixa batez adieraziz. Gogora ezazu, hiru eremu desberdinetako hiru proiektu, ez gehiago eta ez gutxiago. Bozkatzeko aurre ikusitako epea irailaren 26-ko 8-etatik, urriaren 9-ko 23-49-ra da online bidez. Eta presentzialki, egun berdinetan baina herritarren arretarako bulegoaren ordutegian, 9:30-etatik 8-etara. Bozketen emaitzak jaso ondoren, proiektuak zein urrenkaratan gelditu diren jakinaraziko da. Eta xedatutako aurrekontuaren arabera, 3.000.000 €, proposamen bozkatuenei izendatuko zaie ura aitu arte. Era horretan, proiektuen zerrenda bat izango dugu, eta udal gobernuak bere egin eta 2017ko udal aurrekontuaren proposamenaren barruan sartuta aurkeztuko du. Herritarren parte hartzerako zerbitzuak, proiektu desberdinen eksekuzioari buruzko aldizkako informazioa eskainiko du, eta parte hartu duten pertsonei dei egingo die, prozesu osoari buruzko iritzia jasotzeko. Informazio gehiago, www.vitoriagidoiagasteiz.org. Vitoria Gasteiz, zeure baitakoa.